igandean du kristokazia, piztu beharren bizia. Zuekin nago, munduak mundu diraino. Dene batean ezkerrak eman, zeruan eta lurrean. Dene batean ezkerrak eman, zeruan eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok geure aldare aurrean jartzen ditugu geure intentzioak eta geure hildako zenide guztiek, eta gure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzala Eukaristi honetan parte hartzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Oi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez geure otoitza, eta zugabe gaizkil gizakiaren aulezia ezpaita ezertarako gai, emagozu beti zeure graziaren laguntza. Zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, jainkoak Mazedoniako Elize elkartei izan dien onginaia jakinarazi nahi dizuet. Atzekabealdi gogorretan probatuak izan diren arren, haien poza neurrigabea izan da, eta beren gabezia gorrian oso eskuzabal agertu dira. Ahal zutena eta gehiago ere eman dutela testigu naiz. Beren gogoz, arren eskatzen ziguten, fededunen aldeko zerbitzu honetan parte hartzen usteko. Eta guk uste baino gehiago ere egin dute. Lehen da bizi jaunari eman zioten beren burua, eta gero guri jainkoak nahi bezala. Horregatik eskatu diogu Titori zuen esku zabaltasunezko egintza hau berak hasi zuen bezala, burutu ere berak burutu dezala zuen artean. Gauza guztietan aberats zarete, sinesmenean, hitz egiteko gaitasunean, jakintzan, denerako arduran eta guganako maitasunean. Izan zaitezte aberats esku zabaltasunean ere. Hau ez dizuet aginduz esaten, baizik eta beste Elize elkarteen arreta ikusiz, zeuen maitasunaren jatortasuna erakusteko aukera izan dezazuen. Ezaguna duzue Jesukristo gure jaunaren esku zabaltasuna. Aberatsa izanik behartsu egin zen zuengatik, bere behartsu izateaz, zuek aberats izateko. Jaunak esana. Goretsazu jauna ene barrena, goretsazu jauna ene barrena, goretsiko dut jauna bizi naizen artean, soinua joko diot neure jainkoari naizen artean. Goretsazu jauna
ene barrena. Zorionekoa Jakoben jainkoa lagunduena, jauna bere jainkoa itxaropen duena. Berak egin ditu zerulurrak eta itsasoa, eta horietan dagoen guztia. Goretzazu jauna, ene barrena. Betiko eusten dio bere leialtasunari, zapalduen eskubideak defendatzen ditu. Goze direnei ogia ematen, jaunak askatzen ditu presoak. Goretzazu jauna, ene barrena. Jaunak zabaltzen, itxuen begiak. Jaunak altxatzen, konkortuak. Jaunak maitatzen, zintzoak. Jaunak zaintzen, etorkinak. Goretzazu jauna, ene barrena. Aleluia, aleluia, aleluia. Agindu berria ematen dizuet dio jaunak, maita dezazuela elkar, nik maite izan zaituztedan bezala. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, entzuna duzue, aintzinakoi agindua, maita ezazue zuen lagun urkoa, eta gorrotatu zeuen etxaia. Nik ordea hau diozuet, maita itzazue zeuen etxaiak, eta egin otoitz erazo egiten dizuetenen alde. Zeruetan dagoen zeuen aitaren seme alaba izan zaitezten, hark, gaixoentzat eta zintzoentzat ateratzen baitu eguzkia, eta zuzenentzat eta zuzengabeentzat egiten euria. Izan ere, maite zaituztetenak bakarrik maite badituzue, zer sari zor zaizue? Zergalariek ezaldute beste horren beste egiten. Eta zeuen zenideak bakarrik agurtzen badituzue, zer egiten duzue bereizirik? Gentileek ere ezaldute beste horren beste egiten. Izan zaitezte beraz guztiz onak, zeruko zeuen aita guztiz ona den bezala. Jaunak esana? Izan zaitezte guztizonak zuen zeruko aita guztizona den bezala. Behin da berriz entzuna dezue, amen esan dugulako, kristauok ez dugu bilatu behar onak izatea. Gure erlijioa, geure bizitza, ez da moral bat. Ez da bizitzeko era bat. Topaketa bada. Eta topaketa horretxegatik, hortik abiatzen da gaurko mezua. Zuen aita guztiz ona den bezala. Guk nahi dugu izan geure jangoikoa bezala. Ezagutu dugu, maite dugu, eta berarekin egon nahi dugu. Baina momentu honetan, berarekin guztiz ezin dugu egon, erlazioz bakarrik. Beraz, imitatzea dagokigu, tokatzen zaigu. Eta horretxegatik, nahi dugu
geure ekintzak onak izatea. Eta hori eskema hori buruan eta bihotzean balin baditugu, geure bizitzan egingo ditugun ekintzasko geuk egingo ditugu, baina beste indar batekin. Nola barkatu ote diot nik pertsona honi? Nola ahaztu izan dut berak egindako zerbait? Nola hartu dut kafe bat, neri ez dakit pertsona horrekin, ez dakit zenbat aldiz nitaz gaizki ezaka jardun da gero. Jangoikoaren ikutua dagoelako. Jangoikoaren ikutua ez balimazan egongo geurean, hori ez genuen egingo. Gentilak egingo zuten bezala. Bereak maite eta etxaiak gorrotatu. Hoxe da gure egitekoa. Jangoikoan eredua daukagu, Jesukristoren eredua dugu, geure misioa santutasuna da, eta santutasun horrek eramaten gaitu berari segitzera. Bera bezala izatea mundu honetan. Hoy en el Evangelio nos dicen, de la misma manera que ayer se nos mencionaba de poner la otra mejilla, hoy el Evangelio y Jesucristo nos dice que tenemos que ser buenos como el Padre lo fue. Y este mandato de Jesucristo a veces nos entra en tensión y nos confunde, porque entendemos una forma de vivir la cristiandad, la religión diferente a la que Jesús propone. ¿Cuál es la diferencia? Yo tengo que ser bueno porque soy cristiano. No, eso no vale. Eso Jesucristo no lo quiere. Ahí falta una cosa fundamental. Yo soy cristiano porque quiero ser santo, quiero vivir con Él. Y para ser santo, uno de los caminos y una de las posibilidades es que mi vida de fe y de moral sea buena. Es muy diferente, es completamente diferente. Nuestra misión siempre va a ser el estar unidos al Padre, a Jesucristo. Y desde allí tenemos que procurar en nuestra vida todo para que esa unión se dé desde ya. Por eso rezamos, por eso frecuentamos los sacramentos, por eso intentamos ser buenos, por eso llevamos la caridad en nuestra vida, ciertas cosas que vamos implementando en nuestra vida, ¿no? Pero con el objetivo de no ser buenos, sino de ser santos, que eso nos trae una buena vida, una vida moral buena. Jangoikoaren hitza entzunik, aurkez dezaizkiogun geure kezkak eta beharrak, Jesusen izenean babesa eta laguntza eskatuz. Jangoikoaren herri berria den Eliz elkartea, beren aintza, arduradun eta eleskide guztiekin, batasunean bildurik izan dadila Jangoikoaren erreinuaren hotsegile eta ezaugarri, eska dezaiegun jaunari. Lan bila dabiltzen entzat, naiz gazte, naiz helduentzat, izan dezala gizarteak lana eskaintzeko bidea, eta lana dutenak izan dezatela erdibanatzeko jarrera, eska dezaiegun jaunari. Lekaide eta lekaime kontemplalariek denen alde eta denen izenean otoitzean biziz, erakutsi ditzatela betiko erreinukoak diren balio nagusiak, eska dezaiegun jaunari.
jaunaren afaria ospatzen duen elkarte honek, izan dezala beti gaixoen, behartsuen, presoen, nahigabetuen eta biktimen kezka eta ardura. Eska dezaiogun jaunari, hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta izakere lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatoa zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta izakere lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren edari. Ideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Oi jainko, orain eskaintzen dizkizugun doainetan, bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari, bere izaera bikoitzerako. Egizu geure gorputz harimak ez daitezela inoiz ere laguntza horiek gabe gerta. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri jainkoa ital guztiun horri eskerrak matea Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egite ez gizon egina eta birjinagandi jaioa. Berak, zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta intza gorezten dugu, bihotz batez kantari. Santu, Santu, Tuga, diren guztiek jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizira. Osana zeru goienetan, bedeinkatuha jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu agardauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri.
sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zera da jauna, zitorri arte, hau dugu berrien. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure horpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Bergina doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu Elizari pakea, eman batasuna, arrek bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarre. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunare maira dituak. Jaunaren aizio zure zirazatzeko, baina ezazuzitzak eta zendatuko nahi. Amen.
Egin dezagun otoitz. Hartu jauna hartu dugun sakramentuak, fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zeitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Munduak zurekin posturik, kantari faude bihotzak zotorik. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz garbia. Maria sortu zinan errugabekoa, santidade guztiaz apaindutakoa. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz garbia. Ezkerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bier elkar ikusten dugu arratsalde eta gabon bat izan dezazuela.